FBM-en blokeoaren gainetik aurrera goaz. Langile eventualen defentsan, hableen aurka, emakumeon soldatarrakalaren aurka eta gure lanbaldintzen defentsan. Azpi kontratetako langileen subrogazio eskubidea helburu. 13. maila pasatu berri eta oraindik eduki zehatz eta eraginkorrik ez daukagu. Asanbladak, mobilizazioak eta borroka. Enpresaz enpresa eta sektoreko hitzarmenaren alde denok bidelagun. Lab zuen bidelagun.